Gure mundu honek desafio bati baino gehiagori egin behar dio aurre. Klima aldaketari, pobreziari, gizonen eta emakumeen berdintasunik ezari, migrazioei. Fenomeno horiek ulerditzazun, Nafarroako Unibertsitate Publikoak 9 ikastaro antolatu ditu garapen jasangarriaren arloko zeharkako gaitasunen inguruan. Ikastaroetan ikasi duzu badela beste garapen eredu bat, gaurko gizartearen beharrei erantzun nahi dien ageroko belaunaldiak arriskoan jarri gabe, eta ingurumena errespetatu eta jendearen ongizatea ziurtatzen duena. Garapen jasangarriako ezinbesteko baldintzetako bat pobrezia desagerraraz da. Horregatik, desparekotasuna pobrezia eta inklusio soziala izeneko ikastaroan, desparekotasunen dinamikak nolakoak diren eta haien kontra borrokatzeko zer politika behar diren ikasiko duzu, eta bestelako sistema ekonomikoak bilatuko dituzu, lagungarriak izan daitezen aberastasuna herritar guztion artean hobeki banatzeko. Ildo beretik, etorkizuneko garapen ekonomikoaren oinarria baliabide naturalen eta ekosistemen antolamendu integratu eta jasangarria izan beharko da. Klima aldaketa ikastaroan izena emanez gero, fenomeno konplexu horren alderdi guztiak landu, eta ura geldiarazteko neurriak eta zure lanean eta eguneroko bizitzan ari aurka egiteko ekintzak ezagutuko dituzu. Gainera, Nafarroatik garapen jasangarrirako helburuei ekarpena egiten, ikastaroari esker, klima aldaketari aurreko egiteko ekonomia zirkularreko jarduera eredugarri batzuk ezagutuko dituzu. Gauza jakina da jateko, lan egiteko eta bizitzeko modu jakin batzuek osasun arazoak ekartzen dituztela. Eman izena osasunaren sustapena ikastaroan, jakin nahi baduzu bizimoduak zenbateko eragina duen osasunean. Argibideak emanen dizkizute ongizate fisiko zein mentala hobetzeko. Eta azkeneko hamarkada hauetan asko aurreratu bada ere, badira oraindik emakumeen edo gizonen arteko desparekotasunak lanean, familian eta arlo sozialean. Genero ikuspegia eta berdintasuna ikastaroan, desparekotasun prozesuak zehatz-mehatz nolakoak diren ikasiko duzu, eta nolako politikak behar diren oztopoak gainditzeko. Badugu inguruan desgaitasunen batuenik ere. Desgaitasuna eta denontzako balio duen diseinua izeneko ikastaroari esker, desgaitasunen batutenek zer traba dituzten ulertuko duzu, eta nola zailtzen dieten bizimodua eta galarazten dizkieten eskubideak. Gainera, gizartea inklusiboa izan dadin, zer oinarri bete behar diren ikasiko duzu. Bestalde, migrazioek gizartea aldatzen dute, etnia eta kultura diferenteetako jendea bizi gara elkarrekin, baina ez ditugu beti denok aukera eta eskubide berak. Migrazioak kulturaniztasuna eta bizikidetza ikastaroan, migrazio dinamikek nola funtzionatzen duten eta nolako ondorioak dituzten ulertuko duzu, eta integraziorako trabak zein diren identifikatzen, eta inklusioko eta bizikidetzako politikak aztertzen ere bai. Arlo pertsonalean, gorputza, plazera eta sexualitatea ikastaroak gakoak emanen dizkizu sexua, sexualitatea eta erotika askotariko ikuspegi positibo batetik ikus dezazun. Harremanak, autoestimua eta autonomia izeneko ikastaroak berriz, baliabideak emanen dizkizu helduarorako autonomia prozesuaren kontzientzia har dezazun. Ikasi nahiko zenuke gauza positiboak egiten etorkizuna hobetzeko? Nafarroako Unibertsitate Publikoak lagunduko dizu. Informa zaitez unabarra.es webgunean.